Kaixo eta ongi etorri berria aretora, Aritz Furiak naiz, oraingoan Urruñatik, zuzeneko bideo honetan. Eta, bueno, kantu pare bat joko ditut, ez da saio luzei izango. Baina, bueno, kantu jo baino lehen goza pare bat aipatu nahi nituzke. Lehenengoa da, tira, nineu enaiz bereziki eroso sentitzen hau egiterakoan. Bueno, ikusiko zenituzten hainbat eta hainbat kulturgileen eta musikariren mezuak, iritziak, hausnarketak eta haietako gehienekin guztiekin ez bada ados nago. Parte hartu zenez azken finean, bueno, eman dituzten ikuspuntuak denak iruditzen zaizkit, bueno, egia biribilak bat bestearen atzetik, baina, bueno, erabaki dut hemen jotzea, baina ba, esan dudan bezala goza pare bat esateko ere baliatuz, ba, erakus lehio hau. Eta lehenengoa da, ba, bueno, gogorara zinei nuke musika ez dela entretenimendu hutsa, musika asko zere gehiago da, asko, eta asko zere gauza gehiagoterako balio du, ez dut zerrenda bat egingo, minutuak alegingo debute, minutuek, eta pentsatu nahi dutuk, beste aldean zaren horrek, ba, baduzula gaitasun horren inguruan ba, ezakita osnartzeko, eta beharrezko izateko den zerrenda hori betetzeko. Baina gainera, iruditzen zaitu musikaren alderik, bueno, musikaren eta sorkuntzaren oroar alderik interesgarrienetako bat da dela, ba, ez duela beharrik utilitate zehatz bat izateko edo zerbaitetarako balio izateko bere baitan, balio bat izateko, ez da, eta horregatik da hain, ba, ezak nola esan, kontrolea zine, edo zentsuratzen zaila edo dena delako, ez, azkenean, mamon ematen digu espazio bat gure ideiak izan hitz bidez edo doinu bidez, ba, ezak eta azaleratzeko. Eta, bueno, hori da, aipatu nenoen gauzetako bat, eta bigarrena da, ezakit ikusten dut, daukadan afixa hau, nukean ez, eta begiratuko dut, kamerak, bai, ozta, baina ikusten dut, ezta? Tira, ez ezala inork pertsonalki edo gaizki hartu, barne txantxa txiki bat besterik ez da. Ikusi ditut musikari asko haien, ba, ezakit, liburutegi zoragarrien aurrean jotzen, edo ba, piano distiratxu bat dutela atzean, edo nik ezakit zer demontre. Eta ez da haiekiko kritika bat, baina, bueno, ba, baliatut txantxa txiki hori zentzu zabalago batera jota iruditzen zailarako egun hauetan, ba, gizartean dauden desberdintasunak ale eta nabarmenagoak direla. Orduan, mesedez, ez ezagun elikatu hori, mundu guztian antzat ez da erresa etxean gelditzea, ez dut zerrenda bat egingo musikaren arekin bezala. Uste dut hor zauden horrek gaitasuna duzula, ba, egon daitezken 11 errealitate horietan pentsatzeko eta horren inguruan hausnartzeko. Eta, bueno, ba, horri lotuta kantu bat joko dut, panoptikoa deitzen da, iazko urte amaieran komposatu nuela esango nuke. Eta, bueno, honekin eskatu nahi dizuet, ba, ez gaitezen bihurtugu gure auzoetako polizia nahiko, polizia eta militar da biltza bestela ere gure auzoetak aleetan, eta zertarako gehiago ez da. Ezakien arentzat panoptiko bat, gartzela edo espetxe panoptiko bat, demotre, izango litzateke gartzela zirkular bat, non zeldak zirkulo ondoen jarrita elkarri begira, haien erdian dorre bat egoten da, dorre horretan egoten da zaindaria, baina kanpotik ikusi, barrokoa ikusi ezin den kristal bat ezin guratuta, eta, ba, bueno, azken finean, ba, gatibu edo preso dagoenak pentsatzen du etengabe zelatatu da dela. Eta sortzen dugu galako, ba, ezakit, egoera kolektibo ba, gaizto bat, non presoak ere bihurtu daitezkeen elkarren zelatari eta salatari. Orduan, ez garen gu bentzat, hortan bihurtzen. Hau, dago piztuta? Ez dago dagoetan. Thank you.
Kontzia, eta justu hasi da katuetako bat, ba, area mugitzen. Entzutu maitu zuen zara tarraro, ba, horregatik da, beste gara.
bigarren kantua alaiagoa da. Nik egia ez dut kantua berik idazten, baina bada alaiagoa aurreko baino. Eta idatzi nuen duela oso gutxi. Oso berria da, ez dakit nola aterako den, baina bueno, kontzertuetan kantu berri bat jotzen duzunen, zela peiretzen ari kamera grabatzen ari den, bueno, hau. Miopeontzako hau sekulako ariketa zaila. Nahi gabe izan dut izena kantuak, eta marrazki honetan dago oinarrituta. Nire aitaren komikitira bat, Antxon Duesoren komikitira bat. Eta ezakit ikusten den hortik, baina honaz nahi gerturatuko ze bestela. Berriz enfokatu, fokuratu beharko dut, edo ezakit nola emotra esaten den irudia. Besterik gabe, bada gizon bat hemen pistola batekin, eta norbait hilik, eta pistola du gizonak izan du nahi gabe izan. Besterik gabe, irudi hori parean izaten dut maiz, eta bueno, kantu bat egiten hasi nintzen, eta hori izan zen kantuko lehen esale, gero kaiz aldatu nuen, eta beste norabide bat hartu zuen honek, baina, bueno, nahi gabe izan da ditzen da kantua, eta agur bat nire gurasoei, oso kutrea da bideo baten bidez, olako agurra bidaltzea, baina ez dakik gure ikusiko ditugun beraz, hori xe, kantua joko dut. Esan bezala ez dakit zer aterako den, kantu berri berria da, eta, bueno, bagian beste noizbait kantu hau jotzen ikusteko aukera baldin baduzu, ba dagoeneko beste itxura bat izango du, baina bueno, jotzeko gogoa nuke. Aizan, kukaz gehoan